ipuin liburu hau sorpresaz beteta dago. Santa Catalina lorategian, nomo bat agertu zaigu, ideia bikainekin, eta gure planeta hobeto zaintzen erakutsiko digu. Egiazu kasu, mesedez, Brigada Unibertsalean parte hartuko dugu, gure ideia haundi eta sendoak gauzatuko ditugu. Artxila motxila! Eduardo Kitz magikoak esango ditu Aiaraldean. Okondon, bere egundoko trukoa egiteko. Hau bete hortz geratuko da Mari Jainkosa berarekin eta aitarekin harremanetan jartzen denean, oso era arraro batean. Urizaharreko eltxoa, anbararen barruan dago harrapatuta, eta atera egin nahi du. Berez, lurrean dinosaurioak nagusi zirenean bizi izan zen, baina bizirik dago oraindik. Ies egingo aldu? Dominga astemea eltziegon bizi da, eta asko gustatzen zaio aurrekin egotea. Jakin nahi alduzu, zergatik bukatuko duen eliza baten barruan? Historio horiek eta beste batzuk irakurriz, Arabako toki berezi-bereziak eta bertako bitxikeriak ezagutuko dituzu. Eta emozio zirraragarriak sentituko dituzu Luisekin, Anerekin, Nikolasekin, Serafinarekin eta beste pertsonaia askorekin. Prest zaude? Lagundu egingo dizut.